Kaixo Joseba, hemen gauz Betizu jatetxean, Koskaren anaia naiz, eta, bueno, erakutsi nahi dizugu zeinolako paisai politak dauzkagun alde honetan, Mugarra, Anboto, Urkiola aldean handik dago baita ere, eta, bueno, eta erakutsiko zaituzte zeinolako jatetxea daukagun hemen. Venga, goazen! Hemen badaukagu tabernaren terraza aldea eta beste aldean badaukagu jatetxearen terraza. Ideia sortu zuen azkenean ni Atxerrian bizi nintzela eta ni nahi nuen honantza etortzea eta azkenean nahiarekin hitz egiten sartu zen ideia jatetxe bat hartzearena. Hemen etortzen den jendean normalean Durango aldean daukagu industria nahikotxu, orduan astean zehar etortzen dira industria aldeko jendea, eta gero asteburuetan paraje hau eukinda, mendiak, gero bide berde bat daukagula baita ere Atxondo aldetik, eta familiagaz etortzen diren jendea gero honantza datoz eta hemen jaten dute. Hemen gaude, jatetxearen terraza aldean, eta hemen gure espezialitatea daukaguna da brasa. Eta gero baita ere jolasten duguna da bertako produktoekin. Adibidez garain erosten ditugu tomateak, edo bokoetatik hartzen ditugu arrainak, haragia baita ere, eta... Hemen daukagu Betizuko brasa. Gu familia arlotik lehen esan dugunez bezale baita ere asko zugaldotu izan dugu brasarekin, azkenean zapore desberdina ematen diotelako gauzei, bai? Hemen parrillan urtean zehar beti danik daukagu txuleta eta gero tomahawk dela haragiko korte mota bat daukaguna hemen, bai? Eta arrainen aldetik legatza lepoa daukagu urtean zehar eta gero sasoiko arrainak dauzkagunean adibidez bonito ejadak jartzen ditugu. Hemen gaude, txitxirioak karabinero perikito gaz prestatuko ditugu. Hemen dauz karabineroak, bai? Gero dauzkagu txitxirioak egingo duguna da egun bat lehenago ur beroarekin eta gatzarekin utzi, eta hurrengo gunean egozten ditugu. Gero daukagu berakatsa pizka bat. Lehendabizi egingo duguna da separatu karabineroen buruak, eta gero hauek sartuko ditugu kasuelan gero kipularekin eta hori da zaporea emango diona ia plater guztiari. Azkenean jatetxearen izena da Betizu deitzen da eta azkenean Betizu da behi arraza bat eta hortik dator izena. Nahaz gaiutik pasatu ditugu buru guztiak eta azkenean daukaguna da txaltza hau. Plater hau betidanik etxean egin dugu, eta gutzako tipikoa da eta gainera nahiko gozoa dago eta jendeari asko gustatzen zaio. Urtean zehar, udazkenean, neguan, joaten gara platerrak aldatzen. Azkenean baita ere elikagaia joaten dira aldatzen eta horregatik udan edo adibidez tomate pilo bat daukagu eta entzaladak egiten ditugu eta egaluzea eta loko gauzak azkenean joaten gara aldatzen. Txitxirioekin indarra hartzen dugu mendi mota hauek igual izateko, así que neguan oso platerrona da. Ja txitxirioak dauzkagunez hemen sartuta, zapore hartu dute eta orain botako duguna da lehen egin dugun salda. Orain bakarrik falta dena da platerra jartzean, daztatzea eta listo, baina etxean ezin duzu usaindu, baina honek dauka usain potente bat. Zaren karabineroa jartzen ditugu hemen goian, ikusgarria izateko eta zapore pizka bat emateko tipulin pizka bat botatzen digu. Joseba, ja bukatu dugu gaurko platerrarekin, txitxirioak karabineroagaz, eta hemen Betizun itxarongo zaitugu hau eta txuleta brasan jarra izateko. Venga, jo!